Xabier Zabala. Egunon. Egunon. Payasoen ametsei musika jartzen dien laguna. Hala esate dute. Bueno, disko berria, zorionak, azteko, ongi etorri Puputa Lore. Zenogarren diskoa da Piorritx Porrotx, Marimototx eta Katxi Porreta Payaso taldeko lagunekin? Hau izango ditzake bederatzi garrana. Hasi inan Kintxorekin, eta egia esan ibilbide luze izan da bai. Kintxo, Pospolin Marizorrin, Patata, Maite Zaitu, Marimototx, Eskerrik Asko, Piratak, Herrien Lagunak, eta hau Puputa Lore, uste behatziak izan da. Dozenak eta dozenak abesti dagoeneko. Bai, kalkulatu hasieran 15 bat, 16 jartzen genitula, orain ja 20 bat jartzen ditugu, 21 bat, 20, hortzintzunea, bai. Eta gisa da. Bueno, zer aurkituko du entzuleak, aurrak, gurasoak, edonork ongi etorri Puputa Lore honetan? Pixka bat, alegintzen geha pixka bat berdina eta bezberdina izatea. Hau da, hildo beretik jorratu ditugu zenbait gai, musikaldetikan eta danetikan aurkituko dute. Alegintzen geha pixka bat ere oso dinamiko izatea diska eta gauzak oso desberdinak aurkitzea. Badakigulako askotan entzungo ditzulako orduan abesti horiek, orduan aldotatikan espiritu berdina da, baina gero bagia zan urtearen evoluzioa dela eta gauzak aldatzen dituzu, bai musikalki, bai harmonikoki, eta kolaborazioak ere izaten dira beste pertsonak kolaborazioak, eta orduan, baita ere badauka bere puztu desberdina, zalegitzen baita ere pixka bat, desberdintasun puntu hori erreflekatzen. Gauza desberdinak aipatu dituzu, desberdintasun horietan, musikalki bintzat iaia denetik, horki dezakegu ez, badago reggae ikutu egitu batez ere klubaren abesti horrek, salsa doinuak ere badaude, zean, danetik. Zuk izaten duzu moduan, saltza beroton pixka bat ere sartzen du kluban, pasakaina daude, pasakai herriko diren pasakaina batzuk, rock and rollak, badago baita ere Ane Pirata zeneko abestian, ikutu piraten pixka bat ikutu badago hor, gero bolero, inkluso bolero txogo dago baita ere, hori abestien artean gauza asko da. Bukatzeko, abesti guztoko bat aukeratzea oso zaila, noski, musikariaren zat. Nahi gertatzen gana da, oindela gutxi bukatu dugu diska, eta orduan, behar duzu pixka bat distantzia bat, objetibo inoiz eta objetibo izango, baina behar duzu pixka bat distantzia bat, objetibo pixka bat izateko. Orduan, badaude batzuk asko ostoitze ezkialak, badaude batzuk hasieran igual etxean komposatzerakoan izate duzuna, honek sin maz, horti joango da, eta gero estudioan bere puntu pertsonalekin, asko irabazten dena bestia. Orduan bat izateko, usten bai azu lautzeko dugu, nahi dana gustatzen ezkit eta jendeak erabakiko du gero. Gero egia esan danetik gertzen duzu, bat igual gustatzea besti bat, eta hori ere politia da, horrek esan nahi da azkenean, jogoi besti horiek, ala edo nola badutela. Diskoa gaur aurkeztu nahi zute, baina zuzenekoekin ere ja hasi berriak zarete. Zuzenekoetan zerbait desberdin aurkituko du jendeak, edo diskoaren osantzeko izango da, zailtasunik baduzu zuzenekorako? Gertatzen dena da, zuzenekoa ja material gutxiago aurkituko du, izango dira 11-12 abesti, eta horiek ere moldatuta daude, ez daude bere luzitasun osoan, edo batzu daude moztutan, beste batzu daude irabatea edo bestea joratuta, ahotsak zuzenean daude, horrek esan nahi du arreglotikan ere bai gauzak aldatzen duela. Alegintzen gehiago daitare, musikalki behintzat zerbait gehiago aportatzea zuzenean. Eta nik uste hori ere nabarmena da azken urte hauetan, eta gauzak nik uste musikaletikan ere aurrera pauso bat eman da daudela, eta nik uste jendea eskartuko duela, bintzat alegin horrekin egiten dugu. Eskerrik asko. Zuei. Vale,